Kaixo, egunon, gaur nahasketa heterogenoa eta homogenoa azalduko dizkizuet. Lehenik heterogenoa azalduko dizuet. Adibidez, ondorengo osagaiak paella bat egiteko aukeratu ditugu. Kipula, piperra, solomoa, oilaskoa, txorizoa eta arroza. Osagai guztiak zartaginean nahastuko ditugu. Eta arroz pixka bat. Ikusi dezakegunez, nahasketa egiterakoan substantzia guztiak bereiztu ditzakeguz. Beraz, heterogenoa dela egiaztatu dezakegu. Arroza emaiera motako dugu. Hona hemen paella egin aurretik osagai guztiak nahastuta. Bota ondoren, heterogenoa izaten jarraitzen duela ikusi dezakegu. Orain nahasketa homogenoa egingo dugu. Horretarako esnea eta kakaoa nahastatuko ditugu. Nahasketa egin ondoren ezin ditugu bi substantziak